urte berrirako erronkak edo urteroko erronkak. Horreik ez baian jarriko ditugu gaur. Gabonetik bueltan danok jartzen dutzagu geure buruari erronkak, baterakoak zein bestekuak, kirola egin, pisua galdu, erretzeari utzi, baina nola planteatzen ditugu erronka berri horreik. Erantzun bila, aholku bila, lehenengo geldialdia gaur, Oñatiko kiroldegian egin dugu. Mikel Aramendia da, Oñatiko Zubikoako gimnasioko monitoria. Mikel, egunon. Egunon. Igartzen da urtarrien gauzela, ez da? Bai, topera. Egixa esan duzuna, urtia bukatu eta pasaiten garen momentu horreitan bai janakin, edanakin, edana, helburu berri bat jartzen dula, ez? Beti izaten da, urte berrixea, kirola ingot, edo erreti jaiekot. Eta bai izaten da momentua topera jartzen dena gimnasioa eta orokorrean kalia jentia kirola egiten. Zue gainera, zu zeu, hemen egote zara, hastian egun batzutan, ikusten duzu ze jente da bilen, herri txiki bada, hemen danok ezagutzen dugu elkar, eta gero ikusten duzu ez, jende berrixa, aurpegi berrixak. Zenbateko iraupena, ze hori ez dakitzuen, estadistika hori, urtarrian hasi eta? Hoxe, gustako izaten eukitia datu horrek esku artean, ez? Urtarrian apuntau, otzaian da martxoan segiko daue, nik uste, baina gero ze portzentaje jareten dauen tortiari, ez? Hori, gehixin bat nik uste dela eskakintasuna dauelako, edo etorri eta gabonetako kilo horreik segidan gure izatea galtzia, hilabetean, ikusi hori igual posible edo reala ez dela, egin batean, eta nik uste arazua dauela, hobeto dela gutxitxu etorri, konstantzia bat mantendu, eta ez batian helburu euki hilabete honetan 5 kilo galdu biot, ez? Eta hoxe uste dela. Bueno, aholkutxo batzuk. Gure entzuletako baten batek, gure baten nik bai, nila aurten kirola iken azeko gogoa dakot. Etorri Oñatira edo zure herriko kiroldegira, eta planifikazio bat egitea komeni da, Mikel? Bai, beti. Eta ez pentsaikia, aztien 7 egunetan etorriko naiz, jakin inbidazio makina erabili bidean, zeintzuk ez, gimnasio orokorrean egoten dira pisu libreko zonak eta makinak gehiagoak, ez? Ziberri xantzat egokizena makinak, ez? Eurak eruaten dutzu movimentutan, ez da lesigua edo probabilide gutxu dau, orduan zamurrena eta egokizena makinatan ibiltzea izango zen bai. Zuei aholkua eskatuta, zuei planifikazio bat eskatuta, astok isagin barik. Hoxe da, hortako gauz, ez? Hemengo monitoriak gente asko aldeketan dago, isa, gentiak igual banaka etortia esatera, igual lotziako, beteta dauelako, eta igual ez dagotzulako horrezkitu muten dauelako, baina hortako gauz, gauzak ondo iteko, lagunketako segun eta zer helburuako, pisua galdu edo jar hartzia, muskulua, gura dena, baina hortako gauz bai. Eta baten bateri, sartu Galdemixako buruan aurten gura dauela, hemen baiaran egin ditugun mendilasterketa horretxakoren bat edo kilometro vertikalen bat edo, hori ja beste maila bada. Hori ja, ez dakit, ni gimnasioko gimnasio lekua da justo hortarako, ez? Gimnasioa, nik bentsat ikusten dut, norbera eta gorputza osasuntxu egoteko, ona etorri eta deskonektatzeko laneko kontuakin, o musikia jarri edo jentiakin berba egin, sozializau, nik uste dut hartu bidela gehiago, dugu osasuntxu egoteko eta hori, deskonektatzeko momentu hori izateko gurekoa, ez? Dana dela, konstantzia ipatu dugu, ez da? Oso ondo dau, derrepente gure buruari erronka ipintzia, kirola iten hastia gura dut, baina, bueno, epe luzerako helburuak, ez? Regulartasun hori mantentzia nik uste dela importantiena. Importantiena, bai. Gu beti esaten du, zenbat aldiz gure zu etorri, eta esaten dago egizena, lau o 5 aldiz o 6. Nik esatzea lehenengo gunean, realak izan bigara, hobeto 2 aldiz etortia, ikusi, gorputza ezautu, abertzela erantzuten dagoen leku bati, nun asko ez dago inoiz probau, eta hori, 2-3 egunekin hasi, guztain motatzu, gero ja ingo zure entrenamentu estrak. Baina nik normalien jartzen duten planetan ez dut jartzen 4-5 eguneko plana, jartzen dut 2 egunekoak, eta horrekin, hori, okizena nik uste hori dalako. Monitoria, bera, Oñatiko kiroldegian, baina zube kirolarixa bazara, pelotan ibilitxakua edo basabitz, eta horbe ikusiko zue, ez da? Zuen entrenamentuak urte osokuak dira. Urte osokuak dira, helburu badakotzunean ez da perpait emakarrik hilabeterako. Lehen esan duzuna, San Silvestrea oin korrik egin jana eta hoxe dana preparaiteko aztebetien 2 aztian ez dagotzen nahikoa. Izan bi gara hori. Aztian 2 aldiz, 3 aldiz tortek egin gimnasiora edo pasiura edo dana alakoa kiola hilenak jentia kontuaketako nahikoa dela, ez 5-6 aldiz etorri bia. Gero pertsona danak diferentia garien einean, olako makina baten aurriame desberdin erantzun gogu, ez? Gorputz
desberdina dauz, makinak egokituta dauz, igual, altura batzutarako eta beste batzutarako, bakoitzak behan gauzatxua dago bai. Bueno, lehenengo aholkua. Kirolaikin hasti egura dinozu, zeure kiroldegi gixan, zure herriko kiroldegi gixan egongo dia, monitoriak, joan, eta eskatu aholkuak edo entzate planifikazio laguntza bat. Bai, urtarria ikusiko plan asko jarteko hilia izango dela seguruenez, otzaila nik uste baiet, eta gero positibo izango zen notizio hona, urtean nian ziar lan kopuru hori edo plan kopuru hori berdina izatea. Gaurko gure bigarren geldialdia eta hemen aholku bila etorri gara, Bergarako Ekilur Parafarmazian, eta hemen barruko buleguan Irati Gardoki nutrizionistiakin elkartu gara. Irati, egunon. Egunon. Urtarrila, urte hasiera. Gabonetan kilo batzuk hartu ditudala. Zein biot? Nik gomendauko notzun, lehenengo zure rutina normalea bueltatzea. Ze behin rutina normalera bueltauta ja, poliki-poliki irabazi osun hori galtzen joateza. Ez daukuzula betizetan irabazi, baina izaten da dielako epoka batzuk gehixo jaten dozuna eta gutxio moitzen sana. Orduan, ja, rutina normalea bueltauta, ja, poliki-poliki bai juteza normalizatzen zea zure pixu normala. Baina posible da gabonetan 2-3 kilo hartzia. Bai, oso normala da berez, ze hori izan duten bezala gehixo jaten du eta gutxio moitzen ga. Baina horrek ez da nahi esan, gero 3 kilo horrek gehixokin egon binaizela denbora osoan. Osa, normalki, gero ja zeitxuan rutinara bueltautakoan, pixu normalea jatzea normalena. Ze, klaro, pixuan gainean jarri eta 3 kilo. Azte zara nutrizionistekin, Iratikin, azte betera igotzen zara pixura eta akaso zozer bajau dozu, edo ez. Klaro, azten gara burua jaten, eta gure erronkara heltzen hasi aurretik lagaitzen dugu. Askotan pasatzen da hori, jendia pentsatzen da belako nutrizionista jun, ipiniko jaola dieta estrikto bat, eta bajauko da bela 5 kilo, 3 hilabetetan hori dela, gehienetan interneten edo zein sare sozialetan eskaintzen dotzuena, baina guk azkenean ditezta nutrizionistak gehienak ez du hola lan itzen. Guk itzen du plan nutrizional bat azkenean planifikau, pertsona horren ohitura, rutina eta gustotara oinarrituz, eta hortikan poliki-poliki juteza galtzen kiloak. Azkenean, zu pentsau, pertsona baldin badator grasa kopuru altu batzuekin baina muskulu gutxi, zuk planifikazioa itxe jatzen momentuan da, kirola itxen azten da momentuan, seguraski muskuloa irabazten joango da eta grasa galtzen. Kontua da, muskuluak gehixo pixatzen da dela grasa baina. Orduan, ez gafi jau behar beti pixuan, baizik eta gure komposizio korporalean. Oin gatoz, gabonetatik bueltan, pixu hartu dugulako, edo igual, ez dakit, pustuta edo igartan dugulako gure gorputza, eta zuk internetera bueltauta detox eta olako depuratibuak eta buruakin mesedez. Bai, nik esango nuke buruakin jokatzeko azkenean olakoak gehienetan eskaintzen dituen gauza dira batiduak, eta batido horrek itzen dabena da gure elikadura aldatu. Hau da, zuk otordu baten janbiharrian ensalada bat ez dakiz zerrekin, hartzozu batido bat. Eta hori azkenean da kilokaloria gutxi hau sartzeko modu bat. Azkenean zuk nutriente, mineral eta vitaminak elikagaien bidez hartzen dituzu, ez batido horren bidez. Horren garbi eki duguna da, gabonak pasau dira eta itzul gaitezen geure rutinara, samurragoa izango dela kilo horrek kendu alizatia. Eta askotan hartu bida kontutan, hartu bidala dana ikuspuntu integral batetik, ez? Ezin duzu bakarrik nutrizioa hartu helburutzat, hau da baitxa zaindu bezu zure osasun mentala eta kirola itxia be gomendatuko nuke. Ze azkenean, askotan hartzen du helburu hori presio sozial batetik eta argaldu inbiot esatea. Baina aldatu dugun hori gure helburu bat izatea eta gure gorputza zaintzea, ez estetikoki ondo ikustea bestientzat, baizik eta guretzat eta gure barrutik ondo ikustea. Hori da, gaur kirola aholkuak esatu ditugu, nutrizio aholkuak, baina izan dixela
aurten gure buruari planteu zegoen edozein erronka lortzeko, ez? Ba, erretziari lagatzi adibidez, edo ez dakit ze mendi lasterketa egitea. Planifikau, tentuz, buruakin, ondo hausnartuta, eta modu osasuntsuan aldala. Eta zelebrau aldaketa txikixak lortzen dituzunak. Hau da, igual helburua jarri hauzu, hemendik eta hurrengo urtera begira, baina hilabetez hilabete gauza txikixak be lortzen jungo za, orduan helburu txiki horrek be zelebrau naiz eta ez aiau ondio helburu, daukuzun helburu ondio horretan. Eta horri be zelebrau eta horri zelebratzeko gaieta bat jan behar baldin bada, bajan. Oso ondo baitati Gardoki, eskerrik asko eta urte berrian. Eskerrik asko zuri urte berrian.